Adibide bat ipiniko dut, Gipuzkoan lurralde historikoan, hainbat alditan esan dugu Alderdi Popularra eskaini dio Eusko Alderdi Jeltzaleari mozio zentsura bat bildu Gipuzkoako instituziotik kentzeko, eta gero Eusko Alderdi Jeltzaleak pasu hori ez du nahi. Duen ponentzia batean premisa demokratiko bat eduki behar ditu, eta aurreko legealdian hori dela lortu genuena, alderdi guztiok behintzat hor, momentu horretan geunden alderdi guztioen artean ahalegin handiak egin genituen, bereziki Aintzanek Ezenarrok ere, eta komenigarria izango litzateke apuntu horrekin ponentzia hori orain jaiotzea. Pausua eta eman behar du, eta gainera jakinda adierazpen bat egin zuena esaten jarduera armatua uzten zuela, zertarako behar ditu armak. Orain tokatzen zaiola eta tokatzen dena da, eta talde terrorista bezala desegitea eta bere desagerpena lortu, eta hori espero dut guztion artean lortzea. Bermeak lehendabizi ikustea oinarrizko zerbitzu publikoak ez direla ikutzen, eta gero ikusi beharko genituzke non dauden gobernu honen lehentasunak, subiranotasunean edo zerbitzu publikoetan, adibideak ipintzeko modura. Eta aztertu ondoren erabaki bat hartuko dugu.